Badaukazue, horrela, epe ertain labur batean proiekturik, begira, nire buruari hitz eman diot hau egingo nuela eta egin nahi dut edo, Salsamendi. Ez, agian eukideun denbora hontan, gauz batzutan behartuta eta bestetan nahi izan deulako, igual hartu deu denbora beste gauza batzuk ere egiteko, ez da? Nire kasun, ikasketa batzuk oain bukatzen ari naiz, nola ez, udaran badirudi arrauna bintzat ikusiko dezutela, eta hori horren prestaketa kudeatzen baita ere, eta etxeko lanak, etxen lan asko. Claro, aita eta ama denak zesango du ez da? Ikasketak aipatu dituzu, ze ikasketa diren esan liteke edo? Bueno, master bat egin dut lehengo urtetik honea Mondragon Unibertsitatearekin eta UATZ taldiak kudeatzen duen master bat, kirola, berrikuntza, pixkat, emprendimiento edo esaten dana, baina guzti hori pixkat baloretan oinarritutako kontzeptotan, kontzeptu horiekin gidatuta. Eta hori eraman nahi duzu, imaginatzen dut, aplikatu nahi duzu arraunera? Bueno, hori baino gehiago da, pixkate kirol, estetika ez, baina pixkate kirol etika kultura dun, edo hortik abiatuta egin dezakezun, gizartearentzako edozer gauza izan daiteke. Zu proiektu bat egiten ezunen, izan daiteke zergatik ez, negozio bihurtzeko, edo arazo bat... aurre egiteko. Arazo bati aurre egiteko. Entrenatzailea eta ekintzailea orduan, hemendik aurrera. Ez nahi, zain beste aita tamakin nahiko. Ize bat hauzabare bazara, gauza asko dira. Galdera erreix bat egingo dizut, Jon, erantzun nahi ez dakit. Arrauna noiz? Lehengo maiatzako 30ean, larun baten, asamblea batean zen, eta hortik atera zana, edo guri esan zigutena behintza da, uztailak 4 edo uztailak 11 liga astekotan dela. Baina baita ere esan behar dut, gaur oraindik txalupak lehorren daudela. Eta orduan, horregatik esan dizuten bezala, guzti hori ondo kudeatzea ez da bat ere erreza izango. Baina, nik uste argizpi positibo bat bezala hartu behar deula gu ureta egote horren aukera hori, noski guretzako, baina nik uste danontzako eta gizarte osoantzako. Guk lortze espalima deu guk uretan ingo deuna danontzako ona izatea. Seinale txarra ez da? Bandera kalperikakok. Nik aspaldi daturik eta ez dut eman, eta gogoa daukat, hemen badaukat datu zerrenda bat, esaterako, entzun arretaz, 2011an Orio historiko hura bigarren mailara jetzi zen. 2012an berriro berreskuratu zuen lehen mailako kategoria hura. 2016an iritsi zen Salsamendi jauna entrenatzaile lanak eta egitera. 2017an Kontxa irabazi zuen Oriok 10 urte irabazi gabe egon ostean, eta 2019an Eusko Label Liga irabazi zuen historian lehendabizikoz. Horiek dira datu objektiboak. Antxon oso ondo, Eskerrik asko. Oso ondo esan da. Datu objektiboak dira. Orain, datu horien ze irakurketa egiten du Salsamendi jauna? Suerte asko egitela. Ez da suertea bakarrik. Hori da irakurketa bakarra? Egia da, Orioa oain amaseian bukaeran bueltatu horretik, azkeneko 4 urtek Bermeon initun, oso urte honak. Eta Bermeon horretik beste 7 urte Kantabrian, astillero honitzen baita ere, eta denetarik pasanun, baino oso urte honak, netzako personalki. Eta hori joan nik uste arrakasta ondila izan zala, 17ko esan dezun Kontxa hori batipat 10 urte zialako hori joan irabaztetzala, eta hori joan kulturalki badaukau erentzi bat, nun 10 urtetik 10 urtera gutxienez duela 120 urtetik ona, bandera bat irabazten dela, ez da. Beti, 10 urtean behin gutxien. Hori jok ez du fallo egin, 1901 urtetik gaur arte, gutxienez, hamarkada bakoitzen, behin irabaztia, eta hori handila da, baina presio handila, bai. Inork ez du nahi izan, nik uste turrengo hamarkadan erretiratu ingo naizela. Nei ez harrapatzia. 9. urtean utzita, bale. Nei ez harrapatzia, eta orduan nik uste onartu berdet, horrek hori harrakasta handila izan zala, eta baina, 18 jare horre onginean, etzan hain urte borobila izan, baina gauzak egin genitu. Eta lehengo urteko, pixkate albistea ipagarri jau izan zen. Historia handila du hori jokarraunen, baina teka ligari dagokionez, ara nun, eta liga horrek 18 urte ditu dagoeneko, eta inoiz irabazi gabeko liga bat, eta lehengo urten gutxiena espero zanen, askoen partetik, lortu genuen, eta egitezan asko disfrutatutako urtia izan zen, eta hildo hortatik jarraitzeko goguakin.
Jon Maia, zu itxasotik oso gertu bizi zara. Bai. Esan liteke ze arraun talde animatzen duzun baldin eta arraun talderik animatzen baduzu. Jon Salsamendi jauna ondoan duzula, Maia. Esango dugu. Osea, ez da Orio jarri duen arpegiagatik. Zalantzai gabe, batez ere emakumezkoetan, ibaikak azken urtetan egiten nahidan lanagatikan, eta naizen lekukoa naizelako. Baita ere? Ba, bai. Baina aitortu behar dut, beti oso gertukoa izan dudala, markatu Jon, pasaidun Ibane. eta beti zale izan naizela. Zilegi da. Banekin oso ondo gehatu da bantxe, ze nere maztia San Juan darra da, eta ni 2001 garren urtetik, 2016 urte hartara arte, Pasaidon Ibanen bizi izan du naiz. Orduan, listo. Eta oso ondo tratatua izan naiz, eta hemen ere Pasaidon Ibanen pixka bat badago. Polemika bizka bat bizteko, Abel, esaten nuke zu ondarri bizalea. Abel Naparra da, Abeli lehen da bizi azaldu behar zaio, hau da kirol bat uretan egiten. Abel, arraunzalea bai? Kontuz, Naparrak ere hasi dira, arraunenta, Eta nik ikusi dut ondartzan. Aspaldin ikusi erun elkarra ondartza batean. Bai, zalea. ikusi zuen bat txuri-txuri eta hori nintzen. Eta arraun garaian eta ez dakitzuk balkoian jartzen duzu koloreren bat edo barruan badara mazu zerbait? Ez, gun barrukaldekoa eta utxure hori ez daukio, ez? Odolen ez da makio arraun azkenen, baina arraunzalek, bai, noski jarraitzen dela eta ikusten da nork irabazi du, honek irabazi du, eta batez ere gauze guzin gainetik nik uste, batek talde batek iko du bestek beste bat, baina arraunlari zaleka, ez? Esan nahi dut, badakiu ze exigentzi dauken kirol honek, kirol gorra da, Euskaldunei gaina olako kirola gustatzen zaizkiu limitera joaten. Sufritzeko kirolak. Sufritzeko. Eskuetatik ere asko sufritzen dute. Bai, Pilotari bezala. Ipurdin ere bai, eta ala da, ez? Denek bezala. Eta kirol gorroik matxe ditu eta prezio handie dio arraunari alde hortatik barrukalden ere, noski.